Gaur Europako giza salerosketaren kontrako eguna da eta hori dela eta prostituzioari buruz hitz egingo dugu. Zehazki prostituzioa Nafarroan. Horretarako, Medicos del Mundo edo munduko medikuak erakundetik, Taxio Arza Bolondresa daukago gurekin. Prostituzio egoeran dauden pertsonei arreta eta laguntza eskintzen diezu, ez, Taxio? Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bai, azkenean, hemen Medicos del Mundo Nafarroan, nolabait, hiru zutabe edo pilare ditugula esan daiteke lan egiteko orduan, ez? Alde batetik egiten duguna da irteerak piso eta klubetara. Hemen Nafarroan ez dugu egiten interbentzioa kalean, ze azkenean ez daude emakume asko kalean, hemen Nafarroan, eta jada beste erakunde batzuk lan hau egiten dutelako, ez? Eta beraz, irteerak egiten ditugu piso eta klubetara, eta bertan emakumeekin hitz egiten dugu, tailerrak egiten ditugu, batez ere eskubide eta baliabideen inguruan, ez, eta material preventiboa ematen dugu, banatzen dugu, ez, kondoiak, lubrikanteak eta bar. Gero ere, sentsibilizazio lan bat egiten dugu, batez ere gazteekin, prostituzioaren inguruko informazioa ematen diegu, eztabaidak proposatzen ditugu, batez ere estereotipoak apurtzeko eta nolabait iritzi kritiko bat eraikitzeko gazte horiek, ez? Eta gero ere intzidentzia politikoa egiten dugu bukatzeko, ze azkenean uste dugu politikariek ardura handia dutela eta aldaketak egiteko aukera beraien esku daudela. Beraz, intzidentzia politikoa egitea garrantzitsua iruditzen zaigu, batez ere salaketa eta mobilizazio sozialaren bidez. Beraz, laburpen bat egiteko, Medicos del Mundo Nafarroa bi helburu nagusi dituela esango genuke. Alde batetik, osasun eskubide unibertsala erreala eta efektiboa izatea, eta bestaldetik ere eskubide urraketak ez, lehenengo pertsonan biltza, salaketa bat egitea eta horrela aldaketa soziala sustatzea, ez? Aipatu dituzun ekintza horiek horrelakoa da zuen egunerokotasuna. Bai. Eta zer azpimarratuko zenukete gaurko egun honetan, Europako giza salerosketaren kontrako egun honetan? Bai, gure ikuspuntutik idein nagusi bat dena azpimarratu nahi dugu, azkenean prostituzioa eta trata bereiz ezinezko bi errealitate direla, ez? Guztiz lotutako bi errealitate. Bata, besteari gabe ez existituko, alde batetik prostituzio industria eta puteroak emakume eskaera handia dutelako. Eta trataren helburu nagusia eskaera hori asetzea dela uste dugu. Beraz, emakumeen aurkako violentzia kontsideratzen dugu. Eta ez gu bakarrik, bertan Nafarroan 2017ko apirilaren 19tik emakumeen aurkako violentzia kontsideratzen da legez. Beraz ere, gaurko eguna dela eta honen harira prentsa ohar bat bidali dugu, posizionamendu hau plazaratzeko, eta ere nolabait gure iritzia hor publikoki emateko. Eta gainera ere eskaera argi batekin Nafarroako gobernuari, azkenean emakume hauei osasun arreta bermatzea, ez? Eta ere, hori, azkenean, intzidentzia politikoa. Orain dela 2 urte, 2017an, genero eta giza eskubideen ikuspuntutik errealitate hau aztertu zenuten Nafarroan, eta zer da, txosten batetan bildu zenuten eta aurkeztu. Zer da aurkitutakoa, zer izan zen? Diagnostiko hau, batez ere emakumeen historioetan oinarritzen da. 7 emakume parte hartu egin zuten, eta diagnostikoa ataletan banatzen da, eta atal bakoitzan testigantzak eta historia hauen inguruko informazioa biltzen da. Atalak anitzak dira, adibidez, familia inguruak eta egoera, prostituzioan atea, nola izan zen beraien lehenengo aldia, arrisku egoera, estigma, bakardadera eta lotxa. Horrela, gai asko daude, eta nolabait diagnostiko hori irakurtzera gonbidatzen zaituztegu, ikusle guztiei, ze azkenean informazio asko edukitzen du,
eta batez ere emakumeen ahotsa, iritzia eta beharrak eta eskaerak ezagutzeko aukera paregabea dela uste dugu. Zuen webgunean zintzilikatuta dago? Bai, blogean. Bai. Bai. Nola burutu zenuten hori txosten, ikerketa? Nondik jaso zenuten datuak? Diagnostiko honetan bi informazio iturri nagusi daude. Alde batetik prostituzio egoeran dauden emakume hauen testigantzak eta historiak, eta beste aldetik ere errealitate honekin lan egiten duten erakundeen, erakunde hauek partekatu zuten informazioa ere. SMAM, Abiatze, Villa Teresitas eta ere Médicos del Mundo Nafarroa. Eta zeintzuk ziren zuen helburuak? Helburuak, begira, Médicos del Mundo Nafarroa 2006tik hasi zen proiektu honekin, eta hasiera eman zion errealitatea aztertzen zuen beste diagnostiko batekin. Eta gero, 11 urte geroago, erabaki zen diagnostiko hau egitea, batez ere 10 urte horietan egondako aldaketa aztertzeko, ez? Eta, nahi zena zen emakume hauen errealitatea aztertzea, ez? Baina ez hori bakarrik, azkenean ere beraien beharrak, eskaerak, iritziak entzutea, biltzea, eta gure lan egiteko modua eta gure interbentzioa eskaera horiei moldatzea, ez? Interbentzio egokia egiteko. Beraz, nolabait emakume hauen bozgoragailu bat izan zela esan daiteke. Eta helburu orokorra hori zen, behar tekniko eta praktiko eta estrategikoak biltzen zituen diagnostiko parte hartzaile bat osatzea, eta gero ere beste helburu asko zeuden, adibidez Nafarroan egondako aldaketak aztertzea, emakume hauen pairatzen dituzten eskubide urraketak identifikatzea, violentzia egoerak ere identifikatzea. Eta lortu egin dira? Nire ustez bai. Nire ustez bai. 2 urte pasa dira ikerketa hori egin zenuenetik, eta nola jarraitu duzu lanean? Egin duguna da, diagnostikoan biltzen diren eskaera eta behar horiei moldatu gure interbentzioa eta gure lan egiteko modua, eta beraiek eskatzen zutenari hurbiltzen saiatu, ez? Eskaerak anitzak ziren, adibidez, egoera administratibo irregularra, obstakulo handi bat zela esan ziguten. Lan merkatura sartzeko zailtasunak aurkitzen zituztela, atentzio psikologikoa nahi zutela, kontzientziazio kanpainak estigma honen kontra borrokatzeko, eta azkenean eskaera hauei ere moldatu egin gara gure eguneroko lanean. Eta zerbait aldatu egin da, somatzen alduzue? Aldaketak poliki joaten dira, baina ere egon dira zenbait konkista, ez? Adibidez, 2017ko apirilaren 19an onartu zen lege hau, lehen esan dudana, hori guretzat aurrera pauso handia da. Zer egin behar da honelako kasuen aurrean? Azkenean egin behar dena, hemen Nafarroan emakumeen aurkako violentzia kontsideratzen denez, ere violentzianen biktimak kontsideratzen dira, eta beraz baliabide horiek dituzte legean ateratzen direnak. Eta ere 2016an protokolo bat egin zen, trata kasuetan nola jokatzeko, eta bertan informazio asko dago nola jokatzeko moduan, ez? Orduan indarrean dauden babesak daude eta protokolo bat. Bai. Eta zer egin dezakete hiritarrek? Hiritarrek azkenean eskatzen duguna da gai honi buruz interesatzea, informazioa bilatzea, ze azkenean prostituzioa gure eguneroko bizitzan eta inguruan oso presente dagoen errealitatea da, baina aldi berean oso ez ezaguna, ez? Eta orduan hori informazioa bilatzea, iritzi kritiko bat eraikitzea, eta ere mobilizazio sozialetan parte hartzea, ez? Egoera hau salatzen. Eta dago jo dezakegun informazio gehiagorako webguneren bat edo? Azkenean Médicos del Mundo Nafarroako blogean diagnostikoa aurkitu alda, eta beste informazio asko, eta ere jarduerak, ekintzak eta ezagotzeko sare sozial guztietan aurkitu algaituzte, Instagram, Facebook eta Twitter.
Zerbait gehiago nabarmenduko zenuke? Ba ez, uste dut dena esan dudala, nahi esan nuen dena. Bai, eta sakontzeko badaukagu aipatutako bideoiek. Bai. Ba, mil esker gurekin egon izanagatik, egiten duzuen lanagatik ere, eta hurrengora arte. Bai, berdin, mil esker gomidatzagatik.